Bueno, ba, nik kirola iten hasi nintzen 7-8 urtekin. Zesta puntan hasi nintzen, pixkat nire amak bultzatuta, herri txiki baten bizi ginean, eta jendia, ba, hango gazte batzuk hasi ginean zesta puntan probatzen. Eta gustatu zitzaiten, eta Lekitxoko eskola bialdu eramaten hasi zen nire ama. Eta hasi nintzen, ba, pixkat federatuta jolasten, ba, Berritxuko, Lekitxoko, eta beste hainbat eta hainbat txapelketa jolasten. Hortikan bi urte eta ja Bizkaiko txapeldun. Eta bueno, gutxenaka, ba, izan zen kirol oso serio bat. Geo honekin batea, ba, urte askotan zehar, zaiatu nahi sustartzen, zesta puntakin beste kirol batzuk, ba, proa ditut, ba, hainbat eta hainbat kirol, ba, eskupeleta baita ere, arrauna, geho, ba, kontaktuzko kirolak proa ditut, baina bueno, nire bizitza bete izan da pixkat, zesta punta. Ameriketa jutako ametxare bete nun, selezioakin jolastu nun, Espainiakoakin, Euskadikoakin, eta bueno, niretzako esperientzia oso politak izan zian. Ameriketakoa etzan izan hain polita, baina bueno, asko disfrutatzen nuen kirolataz. Eta niretzako azkenian hori izan importantena, kirolataz disfrutatzea, ze kirola niretzako beti izan da disfrutatzeko, jendea ezagutzeko, lekuak ezagutzeko, eta berriz jaio kobaldin banintzen, berriz kirola aukeratuko nuen nire bizitzako ardatz bezala. Ze nahi asko lagundu dit kirolak baina arteko bizitza guztin. Gogoratu munduarentzako norbait zarela, baina norbaitentzako mundua zarela. Emakumeok mugimenduan.